Ongi etorri adiskide maiteok eneagramara. Bederatzi punta dituen giza arketipoen izarrera. Bardoak zioen moduan, mundua agertoki bada eta gu guztiok aktoreak baino ez. Gure gaurko gonbidatua koloretsu janzten da eta kolorea du nolabait esateko ogibide. Bere herriko frontoian Hernanin asko aritutakoa da. Jolasten, baina baita ura margotzen ere. Asko hitz egiten du, asko jaten du eta asko marrazten du. Gaur, eneagraman, Ainara Azpiazu Aduriz. Aspi. Kaixo, Aspi, zer modu zaude? Ondo eta zu? Ondo. Kaixo. Mila esker, gorera etortzeagatik. Zerratik, Ez da lehenengo aldia gomidatzen zaitu dala non baitera, baina lehenengo aldia da, baiezko ematen didazula, ze izan da eneagramaren indarra, interesa, neure nien naiz, hori argi dago. Bueno, Beste bigarrenean esan dizut hori ere egia da, baina gogoan neukan, etortzeko, eta, bueno, kuriosidadea izan da, eta gero pixka bat patua edo, ze tokatu zait zuk lehen aldian proposamena egitetik baiezko ematera, bidean tokatu zen, berriz ere eneagraman ere bizitzan presente egitea, eta esan nuen, hau, seinale bat da. Jakina. Beraz, zuk bazenuen eneagramaren berri, ona etorri aurretik. Ez da gure gomidatu guztien kasua. Bai, bueno, ama azkenetan zegoela, lagun bate gomendatu zidan doluap, pixka bat lehenago egiten hastea, eta orduan hasi nintzen, 2-3 psikologo pasan nituen, baita ere pixka bat kosta zitzaidan, baina hoietako batekin denbora batez aritu nintzen, eta arek erabiltzen zuen, desente, niretzat gauza berria zan, da ez ezaguna, eta bai. Lagungarria izan zen, momentu hartan? Ba, egia esan, momentu hartan burua oso nastutan eukan, eta pensatu nuen, bueno, oantxe ez dakat beste lanik, bat 2 lau bosei, zer naizen ez dakit oroar, eta baina naiz zenbaki baten hortan sartuko, baina, bueno, pensatzen dut, berari akaso lagungarria izango zitzaiola, eta bueno, ba, nik ez dut orduztikan Berriro jorratu. Ez. Bueno, baina momentu honean edo hobeagoan harrapatu zaitugu oraingoan, bai. Eta zeo zer aterako dugu. Espero. Nik ere ala espero dut. Bueno, marrazkilaria zara, ilustratzailea, kolore eta marrazkien artean ibiltzen zara beti, baina soziologia ikasi zenuen aurrena, ez? Bai. Zer dela eta karrera aukeraketa hori? Ba, bueno, egia esan, marrazteko joera eta beti euki nun, eta beti haitzen itzan artearekin lotutako gauzak sortzen, eta etxean, nire osaba zena, eskultorea izan zen, oteizarekin ibili zen taula, eta nire aitaren familian pixka bat beldurra zitzaion nik ere bide bohemio eta... Artistek beldurra ematen zuten. Bai, pixka bat. Eta, bueno, azkenean banekin artederrak egiteko baimenik ez nuela lortuko etxean, eta aitak igual ingenieritza eta horrelakoak zituen buruan, eta nik nahiko nota honak nituen, baino ez nuen hortara jonai, ordun bilatu nun letretako beste zerbait, pixka bat serioagoa ematen zuena. Bai, serioagoa ematen zuena. Zegero egin nuena ere, juten itzan, atxaldetan genitunez klaseak, goizetan artederretara juten nintzen, artederretako jendeak ustezun artederrak egiten ari nintzela, parranditan jendea etortzi zitzaiten izketan klaseko, bai, ze txapa ez dakizeinekin, eta ez ni juten naiz klaseta, baino ni soziologia ikasten, bai, zea, eta, bueno, holako gauzak. Eta, bueno, azkenean soziologia ikasi nun, eta gero gaina soziologa bezala hasi nintzen ikerketak egiten. Oso karrera polita ikasteko, bide batez. Propaganda momentu bate izan nahi duzu. Bai, oso irakasle honak eukin ditun, eta gero batzutan pensatzen den, igual bada baita ere barruan neukan zerbait behaketa eta giza mugimenduak eta aztertzea baita ere gustatzen zait, eta gero egin detena da pixka bat artea erabili pensamendu hori edo adierazteko. Bueno, orain hitz egingo dugu zure arteari buruz, baina aita aipatu duzula eta etxeko giro hori aipatu duzula, nahiko nizuke galdetu agian haurtzarako oroitzapen polit bat aipatzeko hemen. Eskatuko nizuke. Polit bat? Egongo da baten badez? Bueno, oantxe etorri zait, basoan asko ibiltzen ginen, eta
basauntzak ikusi izanaren lehenengo, basauntzak parez pare ikusi izanaren, basauntzak, ez orkatzak, basauntzak. Basauntz bat bere adar ederrekin ikusi izanaren zirrara hori. Zirrara eta beldurra, edo beldurrik ez? Beldurrik ez, igual da baita ere, bueno, hola, asko ibili izanaren ondorioz, igual basoari berezko beldurrik ez dut sentitu askotan. Beste gauza batzuei bai, baino basoari eta animaliei berez ez, basurdeak ere oso gertu ditu jaten eman diet. Horri ez, beste gauza batzuei. Ez dut esaten igual gaur egun emango liakete, baino, orduan ez. Baina gaur egun ere ibiltzen zara mendian eta basoan, eta naturak badu zure bizitzan. Beti izango da, niretzat beti izango da. Zer ematen dizu naturan galtzeak? Txiki sentitzea, eta edertasunari begira egoteko aukera, eta zenbat mundu dauden mundu bakarrean, ez? Eta bere kaxadoan mundu bada, ez? Igual gizakiok ja estrukturak eta dauzkagu eta gure arauak sortu ditugu, eta uste dut animalien gandik gauza pila bat ikasi daitezkela. Bakoitza gainera bada mundutxo bat. Gauza ederra. Bai, ederra, esan duzu, edertasuna, aipatu duzu, eta zure lanbidean ere ideia horrek, kontzeptu horrek pisu handia daukala esango nuke, ez? Azkenean ilustratzea, bada edertzearen sinonimo bat izan daiteke batzuetan, eta horretan ibiltzen zara, hainbat lanbidetan, artista izatearen aterki horren barruan, ilustratzaile, ipuini ilustratzaile ibiltzen zara, muralgintzan, hainbat herritan zure muralak disfrutatu daitezke, komiki gintzan, idatzi izan duzu, umentzako, ez bakarrik marraztu, baizik eta idatzi, tailerrak ematen dituzu, aurrei zein helduei, hala, esango banizu, aukeratu jardun hauetatik bat aukeratuko zenuke, privilegiatuko zenuke bat, edo guztiekin konforme eta gustora. Ez guztiekin konforme gustora eta beharrezko gainera, bai. Gero ere konturatu naiz idatzi ere izan dela gauza bat beti egin izan detena. Txikitatik ere bai, esan nahi duzu? Bai, lehiaketetara aurkezten izan, pentsa, gure herriko txantxangorri elkartea egintzun gure aitona zenak. Eta gero, eiza eta arrantza elkartea da Hernanikoa, eta egiten ziren lehiaketak, eta bat izan zen, punteria lehiaketak, eta arrantza lehiaketak, eta olakoak, eta idazlan lehiaketak, eta ere bai. Kuriosoa, ez? Bai, gauza oso kuriosa. Eta Kabarzenora irtera bat egin genuen, eta nik idazlan bat egin nuen, eta gerora, ama hildakoan, amaren lagun batek esan zidan, lehiaketa hortako idazlan hori zuk bakarrik egin zenuen, eta ni, serio, hogeita amapiko urte beranduago. Hori umetan egin zenuen, eta ja, heldutan galdetu zizuten. Irabazinun da, noski, eta ez dakit, hariko ziren pensatzen ez dakitzen badenboran laguntza eduki. Arreta ditu zenuen seinalez. Nunbait, ez dakit. Segi animatzen zaitu. Hori zantzidanan pensatu nun, akaso orduan, ondo idatziko nun. Seguramente. Jardun horien guztien artean, batzutan taldeka ere egiten duzu lan, edo baduzu beste emakume artisten, ez dakit nola esan, sarea agian, ez? Tupust taldearen bitartez, komiki gintza eta feminismoa uztartzen duen talde hori, ze kontatu aldi guzu horren inguruan? Zer sentitzen duzu hor barruan, ze paper jokatzen duzue? Ez dakit, garrantzitsua izan da niretzat, nolabait ere, ikustaraztean nik komiki gintzan urte asko egin ditut. Igual lehenago hasi nintzen komikiekin ilustrazioan baino. Hogeita gutxirekin hasi nintzen publikatzen kronikan eta gero berrian aritu nintzen. Eta neukan sensazio bat, bazela terreno bat, nun oraindik eta ikustezinagoa zen, bai emakumeak komikilari bezala eta baita ere estenan azaltzen ziren personaiak beraiek ere emakumezkoak izatea alboratuta zegoela iruditzen zitzaidan, eta taldeko lan horrek ekarri didana da ikustean nola guk ere sortzen ditugun eta zenbat narratiba, narratiba, zenbat buru, hainbat aburu, euskaraz esaten den bezala,
hori badagoela, eta komikian asko esan izan dezke emakumeek ez dituzte komikiak egiten. Bueno, pensatzen dut ez da alor bakarra hori sufritu duena, badakit. Eta, bueno, pixka bat panoraman gabiltzan, hiru ale hoietan, ez? Ez dakitzen bat izen, baino jende asko pasa da, eta hori eman dit, eta sare sensazio bat, bai. Eta horri jarraipena emateko asmorik? Ez, pixka bat aituta edo gaude, edo proiektuarekin bukatzeko gogotan gaudez, neketsua izan da. Baina eman beharreko orduan? Bai, sensazioa hori da. Orain arte egin degunarekin, begira, konforme, eta aurrerago ez dakigu, baina oraingoz bai itxiera eman, eta bueno, 3 ale eder utzi ditu egitasmoak, eta ez da gutxi. Berriure eder hitza aipatu duzu. Orain hitz egin dezakegu hain ederrak ez diren gauzei buruz, adibidez, Euskal Herrian artista izan eta autonomo kuota ordaindu behar izatea. Zer nolako lanak hil amaierara iristeko, ez? Hortik ere jakingo duzu. Bai, 16 urte daramatzat dena horrela ordaintzen. Autonomo moduan bai, nire kotxean, nire etxean, nire guztia. Eta, bai, iritsi naiz puntu batera, lehen hainbeste kuestionatzen ez nuen bezala aurrera begira ere horrela segiko nuen edo ez, ez dakit, formulak irikitzen ari naiz, eta, bai, konturatu naiz, badakit oso erresa dela hau esatea, baina etzait bat ere gustatzen autonomo izatea, edo iritsi naiz, garai batera nun aurrera begira zamatxuagoa zaidan irregularidade guzti hori, etengaben ere lanaren balioa bat nahiko zenuke ez? Eta etengaben lanaren balioa azpimarratzen aritu behar hori eta pedagogia egiten, eta sentitzen dut ez dala nire lana, ez dakin nola esplikatu, nire lana egitea da, eta dauden beste gauza eta zama ekstra horiek, eta oso neketsuak zaizkit, eta gero ere iruditzen zait, ez dagoela struktura on bat, Euskal Herrian sostengatzen duena sortzaileok, ez dut esaten, ondo duin, ez dut esaten sekulako soldatekin, baina, gutxienez, eguneroko gauzak ordaintzeko ainako soldata bat eukitzea, eta ez dagoelako estruktura sendorik, orduan, ez dakit. Borroka latza da, ez? Eta burrukan aritu beharraren sensazioa da, eta ez nagoia zenbait gauzari kontra egiteko, eta, oposizio batzuk egin dituen. Hemen sekretu zikin bat konfesatzen ari da Aspin. Gure artean katixa. Oposizioak egin dituz. Oposizioak. Ez dezala inork entzun, baina Aspik oposizioak egin ditu. Bai, badukat B-plana. B-plana daukazu? Emergentzi plana. Hori ondo dago. Eta persona batzuek, ez dakit CNA tipokoek, behar dute, olakorik, gero jakingo dugu hori agian. Igual orain ikusiko da. Honek agerian utziko du, CNA tipo nizan. Orain, etengabe pistak ematen aritzearen sensazioa daukat. Bai, hala da, elkarrezketa hau horra bideratuta dago, eta, gu geure, gu hobeto ezagutu nahi zaitugu, baina zuk zeuk ere, zeure burua, hobeto ezagutu dezakezu, gure elkarrezketa honen bitartez. Natura ipatu duzu, inguru eder batean bizi zara, menditik gertu. Eder esan duzu. Berriro, noski, hau da, bai. Gure saionetako marka hori da, edertasuna, beti edertasuna. Badago hiri bat ere, oso ederra, zeure biografian importantea dena, zure imaginarioan, eta hori Paris da, ez? Bai, claro, Paris. Zer da Paris, zuretzako? Paris da etxea sentitzen deten eta sekulan ere egitazko etxe izan ez den hiri bat. Bai, gure ama zena jaio zen, gure amona zena ere bai, eta birramona izan zen, Araotzetik ara juntzana, eta gero bestaldetik aitona, eta ezkondu zen amonarekin, eta bai, eta haurtzaroan pasazun amak, bera ez egon oso politizatua, baina gerora jakin nuen, klaro, berez aitona galde egin zuelako, eta ezin bueltatu egon zela, bai, hori da. Baina berak ez zuen horrelako irakurketarik, eta urteen poderioz nik berrera ekin nuen historia hori ez. Ikustara ez izenion berari bebai, agian bere etxean ezen horretaz hitz egingo? Agian? Bai, tabu moduko bat zen, edo babes moduko bat zen, eta gauza asko oso estaliak zituzten, eta isiltasun asko egon da gauza askoren aurrean gure amaren aldetik, eta nik usten min asko ere badagola, gure amaren familian bai.
Eta bueltatu zinen berarekin Parisera? Bai, joan izan du nintzen, behin baino gehiotan, bai. Oso hori itzaperona dut. Eta ordutik? Ben xo, edaten, gogoratzen dut ama, kanela, hain txarra dagoela iruditzen zaida. Hori gabonetan, ez? Ardo, bai, gabonetan, bai. Montparnassen gogoratzen dut ama, elurretan, Parisen, Montparnasseko estazio ondoan, eta bere basoarekin taniai. Nola edan dezakezu hori. Beitu hori itzapen polita. Oso. Kuadro bat egiteko modukoa. Bai, gure Marie Claire. Bueno, nabaritzen zaizu, uste dut, barrura asko begiratzekoa zarela. Hala da? Auto ezagutza bidean asko aritzen zara? Beste gutxiegi begiratzen diote. Hori izango da, ezta? Konparazioan beraz? Batzutan sensazioa, bai, pixka bat sakon hitzitea gustatzen zaidala. Baina zure buruari buruz ere bai, ez? Bai, baliteke. Ze auto ezagutza tresna erabiltzen dituzu? Eneagrama esan duzu asko ez duzula erabiltzen? Orain astrologia ikasten ari naiz. Mistika jartzen ari naiz, bai. Eta zer ematen dizu horrek? Orain arte zer ematen badizu? Bueno, makrokosmos baten parte geran sensazioa, natura baten parte ere bai, eta planeten mugimendu batzun baitan ere bizigeran sensazioa, norbere buruari ardurarik kendu gabe, hori etzai gustatzen. Ez erabiltzen ditugunean horrelako gauzak. Bai, justifikatzeko. Justifikatzeko eta esateko, hori, Merkurio retrogrado dago eta horrelako gauzak. Haren eraginpean egin dut. Hori da. Ez da nere errua baizik eta Merkurio izan da. Ez, hori ez. Baina, bai, gustatzen zaite. Eta igual, hori, beti etortzen zait, arrantzan hainbeste denbora pasa genuen, eta hainbeste denbora eserita, eta nik nola ez nun balio arrantzarako inguruari begira pasatzen nun, eta galderak egiten ere buruari, eta hau eta beste, eta ez kestakit, bai, joera hori daukat. Oso ondo. Joera hori daukasunez, agian etzaizu inportako orain, beste lagun bat gomidatzen badugu gurera, etzara fijatu, baina bera, begira egonda, adi egonda, eta zure eneatipoari buruz zerbait esateko gogoz ikusten dut orain. Beraz, ondo iruditzen bazaizu, ongi etorria emango diogu gure eneagrama doktoreari, Jokin Amestoiri. Bueno, Aspi, Ainara, edo Aspi, ez dakit nola esan orain. Orain arte Aspi beti, Aspirekin jarraituko dugu, hemen daukagu Jokin Amestoi. Aspi, banuen zu ezagutzeko gogoa. Baita nik ere zezatzekoa. Sorpresa bat izan da, baina polita ez da. Bai, ederra. Oso ederra. Jokin. Ederra elkarrizketa orain arte. Tentu zentzuten aritu naiz. Eta uste dut badakidala zein eneatiporekin egiten duzun bat, baina bada ezpada ziurtatzeko galdera pare bat prestatu ditut. Eta gainera lotura daukatelena aipatu dezuen zerbaitekin. Gero 3 aukera emango dizkizute, beraz lasai. Entzun tentuz mesedez. Eskarmentu handiko idazle batek bere hurrengo ipuin bildumako ilustrazioak egiteko proposamena egin dizu. Ipuinak irakurri dituzu. Ez dira zure gustukoak. 3 aukera. Gerta daiteke. Seguru gertatu zaizura, baina ez dizugu galdetuko. Eskerrak 3 aukera dauden urrengorako, pasako balitz. 3 aukera. Idazle ordea nahiko ezaguna da, eta proiektu honetan parte hartzak proiektu handia eman diezadake. Lan enkargua onartuko dut. B. Sekulako pereza ematen dit, baina lana ondo ordaintzen dute eta une honetan ez daukat beste proiekturik eskuartean. Beraz, gogo handirik izan ez arren, baietz esango diot. Ala, C. Lehenago ere antzekoak bizi izan ditut eta horrelakoetan baietz esan izan dudanean gerora damutu egin naiz. Beraz, paso. Ez esango diot. Orduan, A, bai proiekzioagatik edo bestearen izen handiagatik, B, bai diruagatik, eta C, paso, porque hori ez da fundamentuzko lana izango. Edozin izan liteke egoeraren arabera. Nahiko nukena hartu C da. Baina patrika betea beharko nuke hori egiteko. Eta hori egin ez da. Hain erresa izaten? Hori batzutan
bueno, hori oso gutxitan gertatzen da. Esan dezadan egia. Bueno, hitz egin dugu horretaz dagoeneko, beraz. Ez dago sekreturik. Beraz, bueno, C. C, idealki. Idealki. Ez? Dio, ñabardura. Ñabardurarekin apuntatuko. Apuntatu. Ados. Ea ba. Bigarren galdera, antzekoa. Hasi berria den idazle batek bere lehendabiziko ipuin bildumako ilustrazioak egiteko proposamena egin dizu. Ipuinako irakurri dituzu. Asko gustatu zaizkizu. Enkargua modu duinean ordaintzeko dirurik ez du ordea. 3 aukera. A. Ni jada nekatu naiz bizimodu prekarioaz. Sentitzen dut, baina ez esango diot. B. Kontaktu ugari ditutan eta hemen, eta argitaletxe baten babesa lortuz gero, orduan bai gustura ingo nituzke ilustrazioak bere ipuinetarako. Bestela, pena handiz, baina enuke onartuko enkargua. Eta C. Hasi berri babesa ematea garrantzitsua da. Nik asko eskertu nuen hasi nintzenean. Iritsiko dira hobeto ordaintzen duten enkarguak. Bai, ez esango diot. B. Beraz, baiezkoa emango zenioke, baina babesa topatuta kanpoan. Struktura hori da, laguntzarekin, bai. Eta hori agertuko ez balitz, fuera. Hori agertuko ez balitz, denboran atzeratu genezake, lortu arte. Bueno, berak presarik ez badu, beti ere. Oso irten bide jakintxua, esango nuke. Eskerrik asko. Apuntatu, Jokin. Jakinduria. Dena, hemen dena apuntatzen dute. Bai, uste dut argi dudala, Lehendik ere banuen, baina nolabait ziurtatu didazu. Bereziki azkenengo erantzun honekin. Hau biluzta bezalakoa da, Bueno. Prest zaude entzuteko, Aspi? Zer, diagnostikoa? Prest. Bota. Prest gaude. Ados, Aspi, 6. eneatipoko pertsonekin bat egiten duzula esango genuke, edo behintzat bereien berezitasunekin. Eta pertsona hauek gauza bat dute komunean. Beldurrak eragindako alerta egoeran bizi dira ia une oro. Gauzak gaizki atera daitezkeen sentsazioa izaten dute sarritan eta pentsamendu horien ondorioa litzateke bizi duten beldurra edo antsietatea. Joera honen ondorioz? Barkatu, baina momentuz baiezkoa ari zara esaten nahiko. Ez dakit beste bat esango bazen idaten, ez oten nuken baita ere baiezkoa horrela esango, baino... Itxaron, horredik jarraituko dugu, baina bai. Beraz, beldurraren eragina. Joera honen ondorioz, arazoei aurre egiteko prest egoten dira gehienetan pertsona bai. Baina aldi berean, hain beharrezkoa duten bake mentala lortzeko zailtasunak izaten dituzte. 6. eneatiporekin bat egite duten pertsonak ez dira ia inorrekin fidatzen ezagutu berritan. Hori bai, euren konfiantza bere ganatzea lortuz gero, oso leialak izaten dira. Euskaldun guztiak. Bai, edo zeinekin bat egingo luken. Herrialde eta kultura ezberdinek ere, bakoitzak badu bere eneagrama, eta hor zorrotz aritu zara. Bai, nik uste dut euskaldunak zentzorretan nahiko 6. ere direla. Aspi ez da hemendik pasaden lehenengo 6. Izan ditugu beste 6 batzuk. Horik orokorre. 3. 6. banaiz. 6. Ze diaboliko jarri zaren orain. Amaitu da edertasuna. Horiek berezitasun orokorrak. Iruditzen zaizu baietz bat egiten dezula, neurri batean, beldurrei aurre hartzeko jarrera hori, eta hori, ikusten dut, mesfidantza puntu bat, baino gero leialtasuna, eta zer da bestea esan dezuna? Gozasko. Bake mentala lortzea kostatzen zaigula, eta esango nuke. Zer esaten dit. Baina, lehen ere, elkarrizetan zehar pista batzuk ere eman dituzu, zure joeraren inguruan. Nola egiten diozun aurre beldur horri. Eta azpitipoi buruz hitz egingo dugu. Zegero aldeak daude. Eneatipo bakoitzak gero azpitipo ezberdinak izaten ditu. 3 azpitipo, kontserbazioa, sexuala eta soziala, hori eneatipo bakoitzean, eta kasunetan jokabidea desente alda daiteke, eta 6. eneatiporen kasuan horixe da. Beraz, entzun eta ea non kokatzen duzun zure burua. Vamos, kontserbazioa. Bestekin harremanak izaterakoan,
Pertsona gertukoak, atseginak eta goxoak izaten dira. Hori baita beraien modua gauzak lortzeko. Lotxatiak eta itxiak izateaz gain, zalantza ugari izaten dituzte. Eurek babestuko dituzten pertsonak bilatzeko joera izaten dute. Komunikatzeko gaitasuna dute, eta zerbait gogorra esaterakoan, hitz egokiak aurkitzen dituzte, hori modu goxoan esateko. Arduratsuak izaten dira orokorrean. Hori kontserbazioa azpitipori dagokionez. Azpitipoa. Azpitipoa izango da neria, bestiak ez. Besteak azpitipo. Berezi eta bakarra. Ados. Sexualak, nolakoak dira? Intentsitate handiko pertsonak izaten dira. Beldurren menpe bizi beharrean, hauei aurre egiteko itura izaten baitute. Bai, banekien, zer esan hartzen nuen. Kontrafobikoak dira, alegia. Jarrera indartxo izaten dute, besteen erasoetatik babesteko. Adrenalina zaleak izaten dira. Sarritan arriskoko kirolak praktikatzen dituzte. Pala, ez? Bai, buruan jotzen bat zaitu. Edota basurbei jaten emate. Hori da. Bueno. Kabarzeno. Joera kontrafobiko horren ondorioz, batek baino gehiagok pentsa dezake ausartegiak direla, apur bat eroak, edo mendera ezinak. Hori ez dakit nik hainbeste, baino hasierako erdiarekin. Nik nabaritzen dut. Mendera ezina zarela. Bai, baduzu. Goberna ezina. Hori da. Nere buruarentzako ere. Bai. Bada ezpada hirugarren azpitipoa irakurriko dugu, baina uste dut neko argi daukagula. Soziala. Pertsona intelektualak izaten dira. Hiperrazionalak eta apur bat hotzak. Euren emozikin konektatzeko zailtasunak izaten baitituzte. Berezeki amorruarekin. Jarrera atsegina izaten dute bestekin, umore honekoak dira, eta taldean integratuta daudenean, babestuta sentitu dira. Horiek sozialak lirateke. Gehiago ikusten naiz bigarren hortan. Bai, nahiko argi esan dugu. Sexualean. Bai. Kontrafobikoak. Beldurrei aurre egiten dieten. Kontrafobikoarekin oso identifikatua sentitu naiz. Hori da zure etorri aurretik ere, igualetzan etorriko, baino nik bazpare aurre hartzeko alegina egiten dut. Balialdi zuenek guztiak pixka bate hobeto ezagutzeko zure burua. Edo ikusteko zeintzuk diren zure joerak. Bueno, balitek, bai. Denbora behar duzu. Mendik aurrera asko sakonduko deten ontan edo ez, batek daki. Baino... Bueno, jokini esaiuzu baietz. Bai, jokin, aterako da hemendik. Erabiliko dut egunerokoan, izugarri, ederra da. Esan dugu ederra hitza. Ederra da, eta asko erabiliko dut. Gero kontutan izan askotan, bizitzan aurrera egitarekin batera, gure joera ere eraldatzen aldatzen doala, eta batzuetan beste eneatipo batera salto egin dezakegu. Ez gara beti leku berean kokatuta egoten. Ez da gure destinua, eta ez dugu erabili behar ere justifikazio moduan, astrologiari buruz esan duzun bezala, eske seia naiz, beraz, onartu behar nauzuen naizen bezala. Hori da jende asko egiten duen kontua, eske seia naiz. Kontuz, bai ez tapen horiekin. Kontuz, bestenik ez dut esango. Osondo, Jokin, berriro ere zorionak eman behar dizkizut. Geroz eta hobeto aritzen zara lan honetan. Irota zehatzago, Bai, azkenean eskarmentuak badauka bere zera, Osondo. Bueno, Aspita, zuk ez dakitzelan eraman duzun hau guztia, hasieran esan dut asko hitz egiten duzula, asko jaten duzula ere, bai, horretaz ez dugu hitz egin, baina apetito handiko persona zara, eta apetito hori gainera... Soziedadeko sozia ere ba, naiz. Igual hori izango da. Hori ere, bai, hori sintoma bat izango da. Baina, bueno, asko hitz egiten duzu, baina horrek ez du esan nahi, kontu intimoak aletzea eroso zaizunik. Eta ez dakit nola hartu duzun, orain entzundakoa, erosoa izan den, deserosoa, ederra, itxusia. Ederra. Ederra noski, hori askotan esan dugu. Erresa egin zait, Katixia, nahi esker. Bueno. Eta, bueno, ez dakit, orain dakidan ez kontrafobika naiz, orduan, ez zai bat ere kostatu. Aurre egin diot, egoera honi. Bueno, erresa ez da, baina, bueno, giro goxoan, eta errespetuz egin dagun elkarrizketa bat izan da. Baita Jokiniek ere, eta ez dakit, gustora egon du naiz. Primeran, magu ere oso gustora, oso eskertuta,
Eta mila esker. Mila esker zuri, mila esker gure ikusentzulei, 9 eneatipo, munduan egoteko 9 modu, eta hurrengo eneatipor arte. Eneagrama podcasta begirakeko itzi du EITB Mediarentzat. Guau plataforman edo zure gustuko agregatzailean jarraitu gaitzakezu eta arpidetu.